Irakasle eskola 1976 urtean sortu zen Eskoriatzan. 20 urte geroago Mondragon Unibertsitatea sortu zen Arrasateko, Oñatiko eta Eskoriatzako Unibertsitate eskolak elkartuta. Horrela, irakasle eskola gaur egun ezagutzen dugun Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatea bihurtu zen. UESI. UESIk eskaintzen dituen irakasle ikasketen barnean, bi graduren artean aukeratu daiteke. Aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza. Bi graduek helburu komun bat dute. Hezkuntza beharrei aurre egiteko profesionalak trebatzea. Profesional burutsuak, sortzaileak eta konprometituak prestatzea, metodologia eta tresna berriak erabiliz, gizarte aldakorrera eta egoera ezberdinetara azkar egokitzen direna. Aurre hezkuntzan graduatuak irakasle lanetan aritzen dira. Baita eskolarako materiala diseinatzen, zein hezkuntzarekin zerikusia duten beste arlo batzuetan ere. Irakasle profil orokorraz gain, ikasleak bi ibilbideren artean bat aukeratu beharko du. Aurre hezkuntzako ibilbidea eta atzerriko hizkuntzako ibilbidea. Hori guztia lortzeko, Mendeberri hezkuntza proiektuan oinarritzen gara. Autonomia garatu nahian, ikaslea bera bihurtzen da ikaskuntzaren protagonista. Talde lana eta diziplinartekotasuna funtsezkoak bihurtzen dira. Irakaslearen rola ere erabat aldatzen da. Aurre hezkuntzan graduatzen diren ikasleak, irakasle lanetan arituko dira 0 eta 6 urte bitarteko umeekin. Aurre hezkuntza gradua, UESI.